Goizeko hirurak aldera izan da azken itsasgora, eta atzo arratsaldekoaren indarra ikusita, bat baino gehiago hurbildu eta bustida olatuekin. Oraindik ere bazuten indarra, baina ez atzo arratsaldekoaren parekoa. Horietako itsaskolpe batek buskatu zuen kursaleko zubiko baranda. Gaur goizean itxita egonda bai oinezkoentzat baita ibilgailuentzat ere, udal langileak lanean aritu baitira baranda konpontzen. Kalteak izan badira ere, denboraleren tamaina ikusita pozik egoteko dela esan digun Orak Alparsoro Donostiako azpiegitura zinegotziak. Badaude kalteak noski, ba, espigoian, Zurriolako espigoian, Paseo Berrian ere, eta zubian ere eukiditugu kalte txikia, baina bueno, dimentsioa, temporalak eukidun dimentsioagatik esan dezakegu kalte gutxi izan direla. Paseo Berria eta itsasotik gertu geratzen diren kaleak itxita daudenez, olatuek ez dute autorik harrapatu. Hori bai, zerbitzu bulegoni kristalezko hiru erakusleioak txikitu dizkio. Ez da gainera urten lehen aldia, egurrarekin itxi dituzte orain zuloak eta garaje honetan ere sartu da ura. Udalak emango dizkie aseguratzei erreklamazioak egiteko aholkuak. Eguerdi aldera, 12ak jota, kursaleko zubia zabaldu dute oinezkoentzat, eta jendea zaintzegoen.